erakusketa hau da, boxa bezala, aurkezten da, lehenengo erakusketa kolektiboa. Orduan, esan oso gauza pozgarria dela, ez? Talde honek ja lau bat urte edo, ez? Badaramatza, bere aktibidade maila gero eta, heldutasunera gehiago iristen nahi da, gero eta handiagoa da, eta, zintzaio osasuna honiz. Ari dala zehazten udalaren aldetikan, hasta dut zuen, udalak lokala bat izuzien, ondara ja urte terdi, oso txukun dago lokala, horren ampliazio bat ere egin da, beste puska bat erotzi zaie, eta hor da biltza, pinpilean, lanean jotake, oso lan sutsuan, eta oso lan eman korrean. Horren ondorioetako bat hau da, beraiek refleksio bat egin dute, gai konkretu bat buruz, pornografia. Eta hemen aurkezten dute, nik hortik aurrera ezin dira. Ez daukat beste esanik egiten dute guztia, bere moduan, arte taldea dira, eta denetik bat, pornografiari buruz. Bai, bakarrikan, gogorarazi, bihar 8:00 esan bezala izango dela inaugurazioa, baina 7:00 hasiko dugula ekitaldia kontzertu batekin. Kontzertuan izango ditu Igilaren bandakoak, Asier Oleaga, Amaiuzka Jarabile eta Vicente Martínez, talde benetan potentea, 7:00 hemen izango duguna, eta ondoren inaugurazioa pasako bera. Baina ja, hemen dago guztia, ni baina askoz ere hobeto, kontatuko dizuete, refleksio hori egin dutenak, ez? Hemen daude bi boxako bikide eta abertzen kontatzen dute. Iruditzen zaigu pelikula bat, txupa palomitas, eta iruditzen zaigu dela, gai interesgarri bat lanen hasteko eta pornografia gaur egun ze konnotazio daukan sozialdean eta nola dagoen, ez? Orduan, saiatu gana da pixkat, zehoze parte hartzailea izatea eta jendeak bere aldetik bai eman izatea, ez? Erakusketa honetan. Eta nik uste ez da, hola ez gehiago kontatzeko, ikusi behar da, etorri behar da, parte hartu behar da, parte hartu behar da, eta bakoitzak bere konklusioa emango mendikan. Esan daike erakusketa hau sortu dela, esan bezala refleksio pertsonaletik hasita, baina gero talde bezala refleksio individual horiei buelta pare bat eman dizkegu, nola gero erakusketan nola materializatu, ahal izateko, eta hori, eta ez da gauza individuala, baizik eta dena kolektibon da, dena ideia guztik kolektibon landu dira, eta